Y para alguno que engeter la estutxapen kanalan, ni la estutxapen lanxetaren, hortan kanalera Heroes of the Storm i puntu 0 dakarkizuet, eta ere berri bat atera da, Genji Overwatchetik datorrena okeres banago. Behintzat eta gero eginda ero guztien nivelen geik eta edo eta beraz hogeita garren nivelean. Nago eta hemen sortzi botin, egizateko ez dakiz zer diren botin hauek, baina bueno, behintzat bat irekiko dugu zertan datzan ikusteko. Irekiko dugu. Vale. Zer da? Frase komun bat, bai. Vale. Zari ez daukagu. Bueno. Hemendik nola ateratzen da. Vale, egin du botin hau, eta irekiko du botin epiko bat, ia zer moduzkoa den. Vale, nahizi hau. Retrato bat. Hau adibidez. Lunara, lunar ez daukagu. Igual gero beraz aprobetxatu dezakegu erosten deserosten ikusiko dugu. Fase komun bat eta hemen. Oh, baia. Vale. Oso ondo da kolekzioa sortzi. Vale, eta hemen diratera diren pak berriak. Hau dira hiltzaileen pakak, hor ikusten dituzuen nortzuk agertzen diren. Eta bar, pak bat bakarrik, megapak bat bakarrik aukeratu daiteke. Eta bat aukeratzean besan desagertzen dira. Eraz hau ere tentuz aukeratu beharko dugu. Defensio eta agresioak. Hemen, ba, bueno. Hori gehiago, gero pak honetan espezialistak eta apoioa dena printzipioz desango nuke igual hau pak dela gehien komeni zaidan ere hendik ez nago oso ziur zein aukeratu eta zein ez, eta hau flexiblea dena, baina bueno, hori berandago aukeratuko du, joango ia partidatxo azkar bat egitera eta listo, joango gara balarekin batez ere 2000 puntu gehiago lortzeko, eraz, guazen ba aurrera puntuazio gehiago izango dugu eta pakarena esan dizudan moduan aurrerago erabakiko dut zein erabili edo zein hartu edo zein ez. Baina ez da oso aukera erraza izan da. Baina, bueno, aspaldiko partez jakin nahi duana da, iageraz matzen duten, nola jarraiteken, balaren tokatu zaidan aspektu berri horietako bat. Nahi supazen dut igual gero aukeraketan egin daitekela edo ez dakit bueno, partida bat irri prez dagoela. Igual hemen League of Legends baino esperientzia gaiago daukat, baina horrek ez du esan nahi hobeto jolastuko dudanik, baina bueno, saiatuko gara alik eta hobekien egiten gure bala demonio hiltzailearekin edo deabru eiztariarekin. Batera, Cuenca Maldita, mapa mitiko bat.
Eta ikusiko dugu. Balira eta baren igual uste dutela lehen da bizi zerabeliko dutena. Edo ez dakiz zein nivelan dagoen, baina hori gutxienekoa da. Kasu honetan gero Lunaranen irudia nahiko polita dela iruditzen zait. Baina Lunara izatez nahiko gorrotu dudan pertsona bat da. Behintzat gortuan izan da partidetan egin didan mina. League of Legenden popi gertatu ditzaidan moduan, berdina Lunararekin. Orduan hartuko dugu bot linea eta lehenen da bizi joango gara gure ganatzera bizi apur bat eskain dezan eta bar. Eta da lehenengo partida nirea, Erosot Storm 2.0 toki honetan beraz lehen da bizi gonatuko dugu, bizioa irasi dugu eta itxango dugu. Apur bat hemen minionak agertu arte tetxaiaren eroiak agertzeko eta zuntzitzeko. Gaude min nahiko txo egin dugu eta joango gara minionak ere pizkanaka zuzintzen eta mugitzen. Bale, tirande egin dugu eta Lunararen gutxien zen gauza da eraso pozoitxoak dituela eta hori guri nahiko min egiten digula eta bar. Bueno, jarrituko duen minionak hiltzen eta puntuazioa lortzen, baina bueno. Tirande, modu epiko bat da. Atxera. Hemen eraliko dugu. Bai, mana behar du eta bizitza apur bat. Hori esan dizuet. Eraso pozoitzuak milasko egiten digutela, baina berriro ere joango gara gure lehenia babestera eta bar onantza. Bueno, guazen korrika, bizkanaka itxaron. Uste dut kampamentua honen bila joango garela, garrantzitza izango delako erasoak eta bar egiteko. Guazen, hemen Bale, hortu dugu, a ber. Eta erain bi unitate hauek onantza saldia konpokatuko dugu. Eta ona mana eta bizitza arreskuratzeko batez ere bizitzarena egiteko eta gero berriz ere erasora egateko. Tipitapa bizitza rekuperatzen gau eta berriz ere bera joango gara. Eta Tirande eta Lunara
Negoziatzen da nire gelara jolasten den bitartean apur bat rolloa mozten dut da nola ez bedozugatik jolasten banago momentu bat gainera, osea ez dela ere izango da partidatxo bat bakarrik gazten diremen ia egongo izan beti jolasten ez. Ja, bueno, etxeako lanak egin dut eta horretik nago hemen jolasten ez beste ezergatik ez ezer, baina bueno ez dut ulertzen badiru hemen ez dakit, noizean behin jolasten dut bakarrik ez beti, baina bueno hasingo diogu hemen beti dago bronka. Baina bueno, ez dakit hala, berriz nauta hori hemen, esperientzia eta bueno oso ezberdina da beste jokoekin konparatu da baina bueno ikusiko dugu segiten dugu badiru hemen edo nire aitaren ustetan jokuak direla hemen nola esango nuke dela bideoak direla umentzat eta bar lehenengo egiten nago etxeako lanak eta era jolasten dut, baina bueno, jan ostean nengo ditugu etxeako lanak, baina bueno boa ia hiltzea lortzen dugun puntu batera bakarrik dago vale ez dago txarto bat hiltzea entzet lortu dugu baina bueno grabatu behar dudanan da edo jan ostean edo etxea magak nagoenean bestela badirudi hemen ez dakit ez dakit zer pentsatu baina bueno berden zait buelta berriro ona baina bueno hemen edo zergatik asartzen da jendea jolasten badut irtetzen ben naiz irtetzen ben naiz behar naiz irtetzen naizela irtetzen hori berriz ere hilo gaituzte baina bueno erasora berriro tiranderen kontra baina bueno zengo dugu gertatzen denan gertatzen da eta punto blogaren adibidez ondo iruditzen zaio, baina ja jolazten manago ja gutxiago hori bapur bat moskeatzen nago, baina bueno zengo diogu eta herriz ere hil gaituzte baina bueno zengo diogu ba ya 14 segundu falta zizkigu baina bueno animo tirandaren kontra baina berehala gainera berriz gaituzte baina bueno hori pixkana bizitza galtzen goa gure nukleoa baina bueno
Itxarongo dugu. Joango gara, ia kargatzen den. Nukleoa babestera eta bar. Hala, berriz ere suntxitu gaituzte, baduasuna erasetxera nukleoaren bizitza galtzen ari da eta partida hau nahiko komplikatua daukagu irabazteko eta izatez partida galdi dugu, baina bueno, beintza partidatxak erakusteko garrantzitsua izan da, baina bueno, ia orain hemen zet, hori izan da euren segulako paliza eta baria kargatzen den berriro eta beintza 2000 aurre gehiago lortu ditugu. Bueno lagunok, hau izan da dena, hurrengora arte.